Ba, bueno, hogeita bat mai jarri genezaken eta 9 jarri ditugu gaur. Gero ezin dira barrura sartu, komunera joateko banan-banan eta aurretik eskuak garbitzen, bale? Dakagu xaboi bat, espeziala, atean jarrita eta sartu aurretik eskua garbitin bar dituzte. Eta, bueno, eskatzen dute ate parean, edo guk ateratzen gera, bueno, beraiek nahi duten bezala, ze batzuk ilusio mategete barrura sartzea, bueno, atean jartzea, eta aizu, kaina bat! Eta, bueno, oso ondo moldatu gera. Jendearen erantzuna oso ondo, arauak oso ondo bete dituzte, gainea animo eta irrifarrez, jendea pozez, kaina bat hartuta terraza batean, eguraldiak ez du asko laguntzen, baina bueno, baina jendeak oso ondo eta errespetu osoak eta oso ondo. Espero dugu jende, nahiko jende izango dugula, auzo honetan familia asko dago, ume asko daude, aitonak, amonak, danak, beraien artean bizi dira, eta auzoan bi taberna bakarrik irekita uste daudela gutxi gora bera, uste oso final polita izango egula, eta asteburuan ikuste hemen familiak asko ikusiko ditugu.